gaude gastronomikoan, gaurkoa da munduko arrosak, helburua da zerbait parte hartzaile egitea, zerbait erreza, jendeak parte hartzateko. Aurten ez dira pertsona gehiagia apuntatu, 13 plater izan ditugu, baina espero dugu hurrengo urtetan jende gehiago eta gehiago apuntatzea. Aurten baita ere bagara gastroko talde berria, así que gaur da gure lehenengo aukera ikasteko zelan egiten den, eta momentuz gustora gaude. Eta animatzen dugu pertsona guztiak parte hartzera, hurrengo egunetan gauza ezberdinak egongo dira. Hau da, urtero egiten den eta egunero egiten den parrillada, herrikoia, eta gaur tokatzen da hamburguesa eta berdura batzuk zerbitzatzea. Kriston arrakasta izaten ari du, kristolako kola dago eta azkenean jendeak produktu onak eta elikagai onak jaten ditu eta ona dago, así que super ondo.